Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Raimundo Elkanasteroko Oier eta Iñaki ditugu gurekin. Goazen Iñaki hitz egitera eta aia zertuten kontatzeko. Ongi etorri, Iñaki eta Oier. Eskerrik asko, etxaldeon. Raimundo Elkanasteroko, bi kide, ez? Asko zarete hor holtza gainean beti, baina gaur bi etorri zarete. Bai, hala da, askotariko bi etorri gara. Eta zer modu zaudete, ongi, lasai? Bai, ongi. Bai? Orain askoz lasaiago ja itzen dugula eta... Bai, etorri garean pixkat nervioso ikamarekin eta gauza hauek, baina ja zurekin isketan hasi Zer dugu tarte bat hor, ez? Bai, Lasaitzeko. lasaitzeko Ikusi duzue platoa oso lasaia dela. Bai, familiarra eta Hori gero da. oso lasaia, sake gustu. Hori da, primera. Eta pixkat kontaidazue, zuek nola definitzen zarete artearen munduan, edo musikarekiko, zuen kasuan, bai individualki eta bai talde moduan ere. Hasiko gara igual zurekin. Bale. Ni musikarekiko, egia esan beti izan dudan gauza da, hor ondoan, zeharka edo zuzenki beti izan du bere eragina niregan, nire ustez. Azken finean txikian nintzenean gitarra jotzen hasi nintzen, eta gero hori, astean zehar gitarra eta solfeo egiten nuen, eta gero ja soilik gitarrakin geratu nintzen eta solfeo ez nuen aguantatzen. Ez nuen hain gustoko. Klasean 2 orduz egotea, ja ikastolan egon ondoren, ez nuen aguantatu. Eta hori, geratu nintzen gitarrakin, gero ja utzi egin nuen, eta orain garatzen dut gitarra eta ez dakit nandik hasi. Baina, normala da baita ere, ze praktikan jartzen ez badugu, Ja, azten dugu, ez? Hizkuntzak bezala edo, hori da guztikin trebezio guztiak bezala. Hori da, eta gero, adibidez, gure lagunek taldeak dituzte, orain baita ere Raimundorekin. La Escolta del Rei, bai, hori Lizarrako. La Escolta del Rei? Zer da hori? Beste talde bat, Lizarrako. Bale. Beste talde bat. Gure lagunen beste talde bat. Oso agertuko lagunen talde bat. Beste estilo ezberdina, baina, beti egoten gara hor kontzertuetan, eta hori, baita ere, larun batero badago kontzertu edo musika, eta azkenean beti gaude edo goian edo behan, baina... Disfrutatzen. Hori da, hortik urbi. Tope. Bai. Eta zure kasuan, Iñaki? Nire kasuan, Oierren moduan, holaxe, hasi nintzen ere txikitan solfeo, Lizarran solfeo eta flauta traveserarekin. Bai. Gero sartu nintzen banda municipalean eta azkenean hori, behin pixka teoria edo basea, oinarria ikasita, utzi nuen ja solfeo, bukatu nuen, de hecho. Eta hasi nintzen praktika horretaz disfrutatzen, jotzen eta hori. Baina azkenean nire lagun diferentekin taldeak sortuz eta musika hori praktikara eramanez, pasa naiz pare bat taldetatik, beti edukigu hori nahia jotzeko eta zer sortzeko. Kontzertuak eskaintzeko. Bai, hori da, kontzertuak eskaintzeko edo igual kontzertu bat, baina bajera txiki batean gure lagunentzat, oso etxeko hori ambiente horretan. Eta azkenekoa izan zen hori, Raimundo Elkanastero ez genekin nola ditu ez da ezer, baina hasi nintzen ni 2017an jotzen gitarra, espainola, eta ikasten oso poliki, azkenean elkartu ginen bi pare aldagun, eta ateako gara kalera jotzea, beste autoren kanta jotzea eta horrela, eta joan zen gehitzen jendea, lagunak eta hori, eta azkenean oso formatu erraza izan da, ez dakit, udaberrian ateatzen zara tabernan batera bermut hartzera gitarrarekin, hasten zara jotzen, gerturatzen da bat. Baina improvisatuta orduan, hasieran ezen izan kontzertu bat ezagik zer, ez baizik eta zuek plazeragatik ateratzen zenuten hor gitarra eta... Bai, eta gertatu zena izan zen, igual, ez dakit, laugarren egunen atera ginela, laugarren asteburuan hor jotzera Lizarran barrena, etorri zitzaidan lagun bat eskaintzen gaztetxeko urte horrenean jotzeko hor genukan ja data bat hor finkatuta edo. Proposatu ziren neri eta kanposi. Eta orduan, hantxe zan gano, igual elkartuko jende gehiago. Saiatuko dugu pixka bat. Bai, saiatuko pixka bat eta elkartuko pixka jende gehiago ja zegoen beste ideia bat, ez? Bale.
eta hasi ginen elkartzen horretarako, helburu horretako, eta azkenean, hori, disfrutatu genuen pila gu eta jendea ere, eta orduan esan genuen, pues, erratik ez, saiatuko gara pixka eta aurrera jarraitzen, eta oraino. Eta pixka filosofia horrekin joaten gara, osea... Ja, ateratzen denaren arabera, ez? Bai, improvisatuz dexente. Eta esan duzu, ni eta Campos, bai, orduan beste... dut, zuek izan zinetela hor, bueno, hasieran zeundetenak, ez? Bai, eta Imanol Binaras ere, osea, zegoen, Julen, eske gara, azkenean Lizarran herri bat izan da, herri handi bat, hiri txiki bat izan da, niri gustatzen ze gehiago esatea herri handi bat, ez? Hori da. Bai, eske giroa hola da, eta beti gaude gertu, osea, ni baino 5 urte helduagoak direnak, bai, kuadrillak eta gazteagoak ere. Eta orduan gaude denok hor nahasita. Eta orduan, Binaras hasten zen mailarekin jotzen, egiten erritmoa, ez dakiz zer, bestea txistuka. Eta orduan azkenean, oia, zuk hartuko zu kajoian, ikartuko dut, eta genuen, pixkat hori movida hau, eta oso gustora. Eta orain, zenbat zarete, zu Oier, imaginatzen dut geroago sartu zinela ez, adibidez taldean? Ni, hasieran hasi zirenean kontzertua jotzen eta kaletik jotzen, egoten nintzen, igual egoten nintzen palmak ematen. Bai, hori gertu zegoen eta palmak ematen. Eszenatoki behan, kontzertuaz gozatzen, eta gero ja denboraekin, sonekin hitz egiten eta taldekide guztiekin, azkenean esan duen Iñaki. Ni baitut 20 urte, eta ni baino asko zelduagoa. Nik 25, beste batzuk 28. Hori da, ni txikiena naiz, baina egia esan ez dut nabaritzen aldaketarik edo... Gero baita ere hori, Lizarran badagoelako ambiente familiar hori, denok elkartzen garena. De hecho, zuek esan duzu ez, zaretela lehengusuak? Bai. Gainera hori bai. Eta badaukagu beste lehengusu bat, bere... Nera nahiak ere, abeslaria bai. Hori da, Oskar. Bai, egia da herrietan horrelakoak gertatzen direla, ez? Azkenean hori kuadrilla dira oso nahasiak, adinez berdinetakoak, baina bai dagoela horrelako maitasun edo, ez, bat, eta orduan horregatik bai igual erresa dela, ez? Zuen artean ere ulertzea, nahiz eta hori. Osea, nik uste dut azkenean, beti joaten gara 3 tabernetara, osea, ez dago taberna gehiagoriko, behintzat gustuko dugun giro horretan murgiltzen den taberna, orduan ikusten gara, fijo. Eta joten zara igual katxetasea eta berri dago hor ondoan, entzutu duzu gitarran bat eta esatu duzu, ja, gongo da norbait, hauetako norbait hor jotzen, igotzen zara eta ite duzu hor festa eta oso naturalki montatu prestatu da guztia hau dana eta Oierren sarrera berdin. Osea, oie, nahi zu, aurrengo kontzertuan jotze dugu asteburu honetan ez dakit nun, etorri gurekin afaldu eta igo zaitez palma batzuk botatzea eta horrela eta azkenean dagoin, ja. Palmero, esan duzue? Bai, palmero. Bai. Eta oso gustora, egia esan oso polita. Eta hori da pixka bat duzuen helburua talde moduan, osea, disfrute hori eta disfrute soia, edo baduzue horrela helburu handiagorik, edo zein da... Nagusiena disfrutatzea uste dut dela, osea, batik bat hori. Eta gero bai aurten, pixkat hartu dugula formalizazio txiki bat, esanez, egingo du zerrenda zenbat gauden barruan, nortzu garen, pixkat guztia antolatzeko, ari gara egiten lokal bat, ene dugu diska bat egin, orduan hasi behar gara abesti horiek sortzen, pixkat lana banatzen eta ikusten aurrera di joan enean, pixkat zailagoa dela eta gauza gehiago eduki behar direla kontuan, orduan antolaketa eta kudeaketa hori pixka bat, gu gere gara berriak honetan, orduan. Bai. Ari gara, palo tras palo, gaztea esaten den moduan, etorkizuna pixkat antolatzen, kudeatzen, baina oso... Eta ikasten, ez, bidean? Hori da, bidean ikasten eta kudeatzen, aldugun enean, aldugun hobekien eta gustora, batik bat hori disfrutatzea eta gustora biltzea, bestela. Eta esan duzue baita ere hasieran egiten zenituzela bertsioak edo, baina bai orain badituzuela zuen abesti propioak, ez? Bai. Eta hori, pausu hori edo sorkuntza hori nola hasi zen, edo adibidez, norre esan zuen, bazen egitera gure asuntoa edo... Zatotik, berdin, azkenean naturaltasunez jotzen genuen besteak, baina igual dela errazagoa ez dakit, gaizki jotzea besteen kantak, zuk bat egita baino, ez? Eman behar duzu denbora gehiago, baina guztion
barnetik ateratzen, esatea, sortu behar dugu zer gurea dena, ez? Osea, kanta edo danalakoa, orduan, elkartu ginen iraian, sortu ginen 2008ko ekainan, uste dut, eman genuela lehenengo kontzertua, eta iraian elkartu ginen gure lagun baten finka batean, asteburu oso bat, kuadrilla oso handi bat, taldekiak eta beste lagunak eta danalakoa, han helburu horrekin, ez? Abesti bat edo zeozer sortzearekin. Eta atera ziren 3 o 4 kanta, horren eskematxo bat, eta horrekin aurrera ibili ginen, eta gero bakoitzak etxean, dela oso zaila, hori, lokal fisiko bat eduki gabe, hori da, koordinatzea, eta egin aldezakezu, zuk zure etxean abesti bat sortu, zerotik, ez, guztia. Baina nik ikuste dut nahiko zaila. Orduan, orain gure helburu nagusia da hori, lokala bukatzea eta eukitzea zeozer fisikoa han elkartzeko eta... Sortzeko edo montatzeko. Eta igual, arbela eukitzea, nik igual hasten naiz intro batekin eta estrofa batekin, apuntatze ditut eta gero heltzen da beste bat eta segitzen du. Horretarako solfeoa beharrezkoa da, ez, Oier? Bai. Igual, bai. Solfea eta hori eloido, hori badauka, osea, uste dut horretaz geratu zaidala pixka bat belarrian erritmoa eramateko eta holako gauzak, baina, solfeoa, ni saiatuko naiz nire zatia nik aldudana ematen edo laguntzen, eta hori, azkenean esaten duen Iñaki, denok elkarrekin lanean egoten bagara eta gure ideia komunean jartzen baditugu, azkenean, seguru, ideia politak eta proiektu politak aterako direla. Bai, elkartruka imaginatzen dut baita ere, naiz eta pertsona bat ez dakizari buruz gehiago jakin edo, ez? Gero azkenean elkartrukean moldatzen dira gauzak, ez? Hori da. Eta egokitzen dira, ez? Ez da beharrezko igual solfea jakita, base bat entzun da, txisto egiteko melodia batzuk hauarekin eta esatea, esto quedaría guapo, tal. Eta besteak hartzeu piano txoa, alakoa gitarra eta reproduzitzen du hori, ez? Ez dakit, nik uste dut abesti bat egiteko, kanta bat egiteko, solfea baino beste gauza asko behar direla eta ez hain teknikoak, ez? Guztion artean egin ezakegula gauzak eta horrela diardu. Eta baita ere aipatu duzue, hasi zinetela 2008ko ekainean. Orduan, zuen kasuan zarete, COVID-aren egoera horren, ez? Semea edo... 2008an, uste dut. 2008an. Eske dauka eta ion lio, pandemia pixka bat. Pandemiaren garaia guztioi, ez? Ezakit, hori kendu dugu gure burutik ez da existitzen. Horien dauka, zalantza, baina nik uste dut izan zela 2008an, eta jaio ginen en plena pandemia, pandemia taldea, bai. Eta hori nolako esperientzia izan zen, ez? Imaginatzen dut, zuen zuzenekoak gainera dira oso dantzatzekoak, ez? Azkenean, nola definitzen duzu zuen musika? Ja, bota, oia. Nola definitzen dugun bai edo, bai. Nik uste dut azken finean gure egunerokotasunean eta hori bizitzen duguna hortan erreflejatzen dela. Eta adibidez kontzertuetan uste dut baita ere eszenatoki gainean sortzen den giroa edo hain ongi pasatzen dugula hori gero transmititzen dela eta islatzen dela entzuten dagoen jendeari. Eta adibidez pandemian niko goratzen dut, igual tabernak itxita zeudela, ateratzen zirela hauek gitarrakin, kajoiakin eta besten, elkartzen ginen kuadrilla nahi zuena, azken finean nahi duena hurbiltzen da eta ongi pasa nahi baduzu, hor lekua daukazula. Eta hori baita ere, igual pandemian txute moduko bat, ez? Hori da, txute moduko bat, da jendea kalean egoteko eta ongi pasatzeko. Bai, ze gainera ere, izgontzen ez, hor debate bat, baita ere pandemia garaian ziren gauza oinarrizkoak edo beharrezkoak eta zer ez, ez? Eta, ikusi zen, ez, instituzionalki edo sozialki, artea ez dela oinarrizkotzat edo jo. Bai, hori da. Baina gero ikusi zen sozialki ze beharra daukagun, ez? Hemen adibidea, ez? Justo, gure taldearen sorrera da horretako adibide paregabe bat, ze azkenean gu genukan behar hori, eta baietz oso erraza izan zen, gitarrak eta kajoia
instrumentoak diren heinean, oso erraza da ateratzeko, adibidez, gitarra elektriko bat ezin duzu atera kalera Bai, ampli bat behar duzu. bai, behar duzu ampli bat eta argia. Orduan gure instrumentoak ziren hori bi gitarra eta gero perkusioa ere, ia instrumento gehienak dire kablei gabe eta orduan formato hori bai izan zen laguntza moduan guretzat eta hori, Jorrek esaten den moduan. Bai toke dekeda horretan eta igual tabernak gehienak itxita zeudelako, arratsaldetan eta horrela, erosten genituen garagardo batzuk, bai, hori da, kinkilata batzuk, eta jaten ginen hor eguzkia jotzen zuen tokira, eta antxe jartzen ginen jotzen, eta pasatzen ziren hango bizilagunak eta igual irtetzen ziren emakume heldu bat horrela eta, que ambiente, no seke, eta guena, jaitxu da. Jendeak eskertzen zuen. Bai, hori da, postasun hori eta hori esatu nuena zen, azkenean gure bizitzan bai eduki genuela behar hori musika egiteko eta gehien bat alaitasun hori bilatzeko. Alaitasuna azkenean zure etxean hor, azkenean transmititu ziguten beldur handi horrekin edo pixkat horrekin bukatzea, ja genuen denak naskatuta eta nahi genuen, hori, una fiesta, no? Alaitasuna eta hori. Eta horregatik, jaiotzen dana eta zergatik ez dugu segituko alaitasun puntu hori ematen digun gauza batekin. Eta hori. Eta orain ja bai ukitu dituzuela eszenatokia handiago batzuk, ez? Hasi zineten hor kalean diozue, oso modu improvisatuan edo, baina bai adibidez atortxun egon zineten eta ez dakit beste horrela tokiren bat duzuen hor, baina egoera baitaren nahikotxo aldatu da orduan, ez? Momentu horretatik onaino. Eman du saltoa, ez da berdina Lizarrako kaletatik ibiltzea, ez dakit. Ez berdina da, azkenan bakoitza baukabe, ez dakit. Bere xarma, bai. Hori da, bere berezitasuna. Baina gero atortxun niretzat adibidez izan zen zikaragarria, ateratzea eszenatokira eta hainbeste jende ikustea. Azkenan niretzat izan zen baita ere sinesgarri modukoa, ez nuen imaginatzen hainbeste jende eszenatokira begira zegoenik edo horregatik baita ere lasaitasunez hartu nuen kontzertua eta hori besteak bezala izan zen. Bai, Izugarria. Bai, azkenean ez dugu utziko nik uste kalean jotze horri, ez dugu utziko, ze gustuko duguna da eta ni gainera esatut gazteaz esaten, yo soy guitarrista sobre mesa, ¿sabes? A mí me gusta horri, bazkari batean, herri bazkari batean onakoa. Bai, kantate una, bai. Bai, hori da, eta antxe uste ditugu heltzean instrumentuak handikan, gainera Lizarran musikari asko daude, eta bai. Bai, hemen egon ziren baita ere Zaunkako neskak. Bai, hori da, Zaunkako neskak, Paula egon da ere, baita ere. Iker, Txasko eta Los Bandidos, dago musikari asko eta aldea ez deukan ere musikari asko. Eta orduan, beti ohikoa da, gazte bazkarietan eta horrela, jendeak bere instrumentua eramatea eta gero jotzea. Eta gero bai, prozesu honetan, joan garela handitzen, dudik gabe, hori atortxukoa izan da gure, ja esan duguna, ostras, hau jaten da serioago, atortxu guretzat da, bintzat gure kasuan, eta taldekide gehienen kasuan, gure bizitzako lehen esperientzia horrela handia festival moduan, ni ateratzen nintzen juergan Iruñara, baino ez askotan, eta atortxu zen horretako bat, esaten dena bari, autobusa, horretako data, jun etorri autobusez, eta festivalia potentea. Orduan, guretzako ametxo bat izan zen. Estamos tocando la atortxu. Eta hori, eta oso gustora, eta orduan, urten, ari gara, komentatu dizudana lehen, pixka antolatzen eta saiatzen kudeatzen dana a priori ez, eta dana juteko pixka bat, gune dugun tokitik, edo esain, ero ez. Eta horretan gabiltza, eta egia esan gustora. Gero bakoitzak badu bere bizitza, bere zereginak eta hori, hau da hobi bat, hori haukagu super argi. Baina, sorpresan etorri da, jendari gustoko izate hori eta gu disfrutatzea eta aurrera segitzeko asmo hori, orduan, ari gara aurrera eramaten eta gustora. Eta oso gustora hemen egotez, Bueno, sí. Baina baita ere, galtzen, esan duzu hobiaren kontua, eta ni beti
hitz egiten dudanean, gainera, gehienetan gertatzen zait musika taldeekin edo musikariekin, nola ez dakit imposible ikusten duzuelako, edo ez duzuelako nahi, baina zergatik ikusten duzue hoi bat da eta hori argi daukagu. Zuek uste duzue dela oso zaila delako, edo benetan ez duzuelako nahi profesional izateaz edo musikari profesional izateaz bizitzea. Osa, zein da arazoa ez, zein da gauza? Nik uste hau oso pertsonala dela, osa bakoitzak Claro, erantzungo gainera dizugu, pilo bat zarete. bai, eta pertsona bakoitza erantzungo du bere iritzia, ez? Baina nire kasuan, adibidez, lehenik eta behin oso zaila delako eta igual ezinezkoaz dago zer, ez? Baina oso zaila delako eta bestalde eta garrantzitsuena nire kasuan da ez dudalako nire bizitza labial artista izan. Vale. Labial artista ez dura. Hori da, eta zergatik? Pues zergatik, gaua rock and roll, bai, prekaritatea, gauez egin behar duzulako lan, asteburutan, bakizu horrek dakarren bizitza eta erantzukizun horrekin aurrera eramateko zaitasunak, eta hori, la vida, la noche del artisteo y la farándula, ez da, niretzako ez da oso bizitza osasuntxoa. Eukitza hor urte batzuk edo orain gaztetan, udak hola pixka horrela ematea, gustora, baina urte betez horrela ematea eta luzaroan, nik uste hor daude adibideak, nola dauden hainbat artista ez, eta gehienak nahiko txar, nahiko gaizki eta ez osasuntxu, nire aldetik horregatik. Perspektiba hori ez dugu inoiz jorratu, ez? Bai jorratu dugula, bai ez egonkortasunarena, prekaritatearena, guzti hori, baina ez, Karo, ze gainera musika egia da gehienetan, kontzertuak eta igual ez hainbeste banda batean jotzen baldin baduzu edo beste rollo batean, ez, baina egia da bai gauetan, ez, kontsumitzen direla kontzertuak. Bai, kontzertuak eta zer gehiago. Hori bakoitzan ikuste hori bai. Hori seguro, Ez dut uste, musikari guztiak erritmo berea jarraitzen dute. Ez, bakoitzak bere esku daukana. Baina nik uste... Baina nik diot horrek bizitza edo gauez jotzearen eta denok dakigu, zein den labia la farandula hori, igual dela zailagoa edo errazagoa horretan, bizitza ez osantxu horretan erortzea. Nire ikuspuntua da hori. Bai, hombre, argi dago gauean gertu dago daukazula... Bai, alkohola eta dena. Tentazioa. Hori da. Eta hori, eta gainera baldin baukazu ostiralean kontzertu bat, hemen Lizarran, gero larun batean Iruñan, eta Auskalo asteartean udara izan da ez daukazun kontzerturik, zai esaten da, eta aguantatu behar duzu, baina, ongi. Nire kasuan, ni bai, ez dut pentsatzen profesionaltasun horretan, baina, baukazu ambizio hori, ez dakit, gauza politak egiteko, gainera tortxuarena baita ere izan zen, Punch. Izugarria, gainera ni baita ere, Bilboko txosnetan jo genuenean. Hori zen ikaragarria. Bilbotako txosnetan ere jo zenuten. Konpartxa batean jo genuen bai, eta izan zen ikaragarria ere. Ikaragarria, gero gainera, tratua izan zen ederra. Jarri ziguten pisu bat, pikalen, jaso gintuzten hor guardian Bilbon oso ongi. Bai, dan oso ongi altolatuta eta oso... Pertsona oso tasunez eta oso jatorra izanak. Eta bai, nik ere diot daukagu hori, ambizio hori eta nahi goen gauzak, baina... Baina gero geratzen zara horregako gauzekin, eta bakizu pasako dira urteak eta gogoratuko duzula zer nolako jorga bota genuen hor Bilbon, edo atortxikoa baita ere betidako izango dela. Azkenan hori baita ere... Bai, horrekin geratzen zara dudik gabe, hori bai. Gero baita ere, entzuna izan dugu horrelako elkarrizketetan, nola, igual talde txikiagoa zarenean, edo, tratua sentitzen duzula ezberdin beste handiago batzuekin konparatuta, batzuetan. Baten bat komentatu du horrela, sentitu zarete noiz bait, edo ikusi duzue tratu hori? Bai. Askotan, gainera, etortzen zaizkita orain adibide asko burura, baina bai, karo, ez da berdin, ez dakit, jotze gauzu kartel batean, txiki festi batean igual zeinetan 3, 4, 5 kontzertu dauden,
eta jotzen du eske ez ditut izen asko nahi, baina bai, drogaz bestea eta bestea. Eta Bai, oso ezagunak diren. hori da, oso ezagunak diren hori Euskal Herria mailan eta Espainia mailan famatuak diren taldeekin, dudik gabe beste taldei atentzio edo gehiago jarriko dietela, ez? Ez da beti pasatzen, eta nik uste etzela inoiz pasatu behar, ez? Eta orduan horregatik eskertzen dugu pila bat, gure kasuan, gehienetan gaina izan da horrela, berdin tratatu gintuztela guri, beste taldeari, eta, detu-atu, Bai, parekidetasunen bai, hori da, parekidetasunen, eta oso eroso, eta oso pozik sentitu gara horrekin, ze gehienetan hala izan da. Batzutan bai gertatu da bestea, eta amorro sartzen zu ez, pixkat, txiko. Guztia pertsonak gara, ez? Bai, adibidez. Berdina egitera etorri gara. Bai, adibidez behin geunden ez dakit zein herritan, baina afaldu behar genuen, ez, beti da kontu berdina. Afaria eta soinu proba. Hori kudeatu, ez, ordu honetara faltze duzue, lasai hartu, eta gero etorri soinu proba egitera, edo aldrebez, soinu proba egin, eta gero behin gertatu zitzaigun, etzegoela denbora askorik, orduan, ezin ginoen afaldu, edo lehenengo platerrarekin ja soinu probako pertsona esaten, eske ez da nire gauza, eta gurea ere ez, eta bueno, eta azkenean eta beste taldea hor lasai asko afaltzen, eta gertatu zaigo batzutan, baino gehienetan esan barra daukat hori, oso parekotasunez tratatu gaituztela, eta hori, eta oso arro horrekin ere, esatekoa gehienetan nola izan dela, eta... Bai, zaipatu duzuen moduan ere Bilbokoa eta ikusten zitzaizuen, Bai. nola, hori ez, eta azkenean... Bai, eta Gasteizen ere egon gara eta beti eskatu hori dugu igual gutxago kobratza, baino etxe bat ustea ohe bat lo egiteko eta hori, eta horietan beti pasa izan dugu osongi, ja geratzen zara lasai. Lasaitasunez, ez? Zuen kotxerik hartu behar, eta... Hori da. Aurrengo egunean ikusiko dugu zeintzuk diren egin Gero beharrekoak, gerokoak. hori da. Hori da, eta beti egin ditugu lagun asko, hori antolakuntzako jendarekin, eta hori, gero elkatzen zara igual San Ferminetan, besuenas, karo, eske zuzera ez dakit zein herritako, bai. Eta gehienekin oso gustora, harremana sortuz. Eta gero ere aipatu duzue, leheno, elkarretan ez, baina leheno entzun dizuet, kolektibo ireki bat bezala definitzen zaretela, edo nahiko zenuketela horrelako zerbait egin. Nola, zer da kontzeptu hori, edo no sartu daitekeela nahi duen momentuan, edo... Bueno, mundu guztia daukala aukera bat, ez da agertzen zarela eta batean iguko zarela eszenatokira egon direla kasuak, Bai, egon dira. Kontatu dira. Egon dira. Egon dira kasu pila, ni behin gogoratzen dut, egoela ni bakarrik palma jotzeko, eta justo egin behar genuela ja soinu proba, kontzertu bat jo zutela ja, justo kontzertu bat amaitu, soinu proba, eta jo. Bai. Eta ez nukan inor palma jotzeko, eta hartu nun gu baino lehen jo zuen taldeko bateria, eta esan nion, eraman ritmoa, eta ja ikusi nuenean bazekiela edo, bueno... Eta gogotxu zegoela gainera. Gogotxu zegoela gainera, zegoen bero-bero, igo nuen, eta hasieran esan zian, baina pare bat abesti, aztea kontzertu eta ikusiko du, eta kontzertu osoa geratu ziren, bai. Eta gustora. Bai, eta adibidez hau, orain dela gutxi, hortatik ez nekien ezer bedataz, orain dela gutxi aurkitu nuen Gasteizen, badagoela bera baita ere ikasten, gimnasioan, eta hori eramaten duzu baita ere, jendea ezagutzen duzula eta jende ona. Bai, ironean beti. Hori da. Orduan, kolektibo irekia puntu bateraino, baina, ere hor badago improvisaketarako aldea. Osa, beti haukagu ideia horrekin joten gara, ez, aurrera, jo behar dugu, depende ere nola den, holtza, ez? Txikia baldin bada, hori da. Baina normalean lekua baldin baukagu eta jendea baldin badago energia honerekin eta baldin badaki erritmoa ematen eta hori, zergatik ez, ez? Eta bai, beti hartze dugu hori naturaltasunez eta gogotxu berez, ez da, modu bat pixka bat jendearekin harremana sartzeko eta gainera, gero haiek kontatuko dute bere esperientzia, egon nintzen kontzertu batean, que guapo, sego ginen, no seke, eta oso gustora egiten dugu, eta inkluso, igual, afaltzeko orduan,
ja adostu duzu hori igoko dela, eta esate duzu, pues ja, torri gurekin afaltzera, eta listo, Hori da, ¿sabes? Ja, azten dugu harremana, eta gero gotzen zara, eta bai, ondira, bai, kasu desente horretan. Bai. Igual, kontatu aldaiteken beste anekdotaren bat, horren antzekoa, baduzue? Horrela kuriosoa, edo gertatu dena, non baiten? Ba, a ber, akoratu naiz, Uarteko zarekin. Egun ginen jotzen Uarten, eta... Uarten, hemengo Uarte? Bai, eta Uarte baino, osea, eta jo baino lehen markatu, ba, utzi ziguten zen ikastola batean, uste dut, ikastolako jolastoki batean zen kontzertua. Eta kontzertu baino lehen, ba, hogetia faltze dugu, eta esan dizudana, ba, sortzegu pixkat festa, ba, gu berotzeko eta... Bai, hor rolloan sartzeko edo. Bai, rolloan sartzeko, ba, gitarrekin eta kajoiarekin eta hola, ba, maian, ez? Afaldu dugu maian. Eta geunden hor pila, jende, ez dakitzen bat, 25, ez dakit, 30 pertsona. Eta gero, 25 koltzara joaten zarete? Bai, eta etorri zen antolakuntzako mutil bat oso jatorra, gaina etorri zen oso, pixkat, ez, como buenas, ez? Bai. Eta esan zigun, oie, barkatu, baina esan dizugu, niri esan ziaten, esan dizugu bakarrikan hemen taldekideak egon aldirela, ez dakiz zer, eta horrela segiten begiratzen, eta esan genio, pues eske guztiak igo gara, eta geratu zen horrela, bai. Flipatuta. Bai, eta ez dakiz zeintzuk ziren pertsonak, hori egon behar ziren pertsonak normalean ez daudenak taldean, baina bai, beste kasua da, zeinetan gauden pila bat, ez ginen denok taldekoak ni por el forro, baina igo ginen guztiak, bai. Igo zineten hori justifikatu behartzen utelako, ez? Bueno, ja igo behar ginen, fijo, bai, baina hori izan zen, bai, graciosaz, geratu zen bestia, bai, pues entonces me callo, bai. Vale. Bueno, cuadrilla, bai. Eta beti pasatzegu, osea, kristonak aurretik beretzen dugu, eta gero... Osa, sobremesa hori edo, ez? Bai, Afaluzte hori eramaten Faldu duzue, ostean ja, azten da kontzertua. Hori da. Joaten zarete prozesio moduan, Hori da. Gero jisten da azten atokitik. eta jarraitzen du. Hori da, horrela izaten da, bai. Musika gau osoa, osea, Bai. horrela bate ditugu, bai. Batzutan hitz egiten dugu ere, elkarrizketetan nola musika edo artea, batzuk uste dute edo beste batzuk ez, gizartearekin konprometitua izan behar dela. Ez, edo ez. Nola gizartearekin? Bai, konpromesu bat, gizartearekin, bai, konpromesu moduko bat izan behar duela. Artea batzutan, jende batzuk uste du, igual entretenimendu hutsa izan daitekeela eta listo. Beste batzuek ez dute horretan sinisten, uste dute entretenimendu hutsa edo ez dela existitzen. Eta ni zuen kasuan, ikusten dut, konpromesua datorrela pixka bat, hitz egin dugun alaitasuna disfrute horretatik, ez, eta hori transmititzarekin. Osa, zuen kasuan nola ikusten duzue? Horrela ikusten duzue, edo ez duzu ikusten... Bai, nire kasuan uste dut musika edozein gauzetarako balio duela. Azken finean, gizartearekin konprometitu egon behar dela, baita ere gizartearen parte delako, nire ustez. Eta gero, musikaren barruan denetarik egon behar dela, egon daitekela talde bat protestatzeko edo haien pentsatzen dutena botatzeko, seguru gainera atzean jende pila izanen dutela baita ere antzeko ideiak dituztenak, eta horregatik funtzionatzen dute baita ere talde horiek, eta gero beharrezkoak direla baita ere ongi pasatzeko taldeak edo ez dakit, jartzen duzunak mugikorretik eta ja dantzatzera bultzatzen zaituena edo denetariko musika behar dela uste dut. Bai, nik uste, bai, esan duena, hoien dea igual zeo zer salatzeko edo haien ideak ez, haien ideiei indarra emateko erabiltze dutenak, gure kasuan ere, osea, baukau beti emategu iritziren, bai, mezuren bat, iritzia ematea ez, osea, beti ematen da. Baina gure helburu nagusiena dela disfrutatzea, gu disfrutatzea, eta gero ikusi dugu horrekin batera besteengan disfruta hori sortzen dugula, baina gure helburu nagusia dago disfrutatzea, zenean, osea. Eta ez eldikatzen zaituzte? Osea, beste jendea hor dantzaten ikustea, disfrutatzen horik ere elikadura bezala erabiltzen duzuek gero ere, zuek ere produzitzeko edo sortzeko? Bai. Osea, se retroalimenta, Hori da. Azkenean horrela gertatzen da, bai. Bai, gero ematen duzunean denboralditxo bat kontzertuak eman gabe edo denalakoa. Baduzu grina hor, ez? Bai, hori da, badukazu hor grina eta esatu duzu, gogo holtzan igotzeko eta bai. Eta gero beti aprobetxatzen dugu esan ditudana, ez ditugu ematen kontzertuak holtzetan, baina ematen ditugu kalean. Hori da, jotzen duzu kalean eta sortze duzu berriz ere sentimendu hori, ez? Beste pertsonarekin konektatze hori eta
eta bai, oso polita niretzat, vamos, me bade eta oso me pasatzegu, bai. Osa, ante todo hori, bai, oso gusta. Eta pixka bat etorkizunera begira edo nola ikusten duzue? Bai, hitz egin dugu, proiektuetaz, batzuk ideia ezberdinak dituzue, ez? Baina igual, pues, udara begira edo hurrengo urtera begira, zeintzuk dira horrelako helburu txikiak, ez? Dituzuenak. Buru txikiak. Edo proiektu txikiak, Bai, edo bai. dataren bat, igual, inkluso baldin badago lotuta ja. Bai, bueno, lokala, komentatu duguna Lokala, lehen, ja. hori da gure, Lehenbizikoa. bai, lehenbizikoa, bere bizikoa ja, garrantzia dukana, eta gero diska, osea, nahi dugu egin diska bat, ja atera dugu, bueno, ez dugu atera indikan dago masterizatzen eta lan horietan No Todo Rumbako Raimundo Canastero atera duen beste ale moduko bat, No Todo Rumba daukana izena. Eta... Bueno, igual emisioa egiten dugunerako ja atera. Bueno, igual bai, Hori da. bai, egia. Eta orain hasi behar gara, ditugun abestiak rumbetako abesti berriak grabatzen gure estudioan nahiko genuke, ze horretako ari gara prestatzen lokala eta estudio moduan mikrofonekin eta guzti honekin, eta ordenagailuarekin, eta orduan gu grabatu eta gero ja masterra egiteko beste profesional batera eraman, eta pixkat horiek dira gure gure bidea, ez? Gure bi helburu horiek, lokala, diska, eta bai daukagula ja jira hasierako maiatzako 27an joko behar dugu Arbizun, eta hori izango da, hori, hasiera. Bai, deitzea igute jotzeko igual lehenago edo, baina eske daukagun zereginekin eta ensaiatu behar dugu, ere. Orduan, hartu dugu lehenengoa maiatzako 27koa eta ja besteak etorkizunen ez dakizkit, baina bueno, ja daude batzuk itxita. Así que hori, gustora. Hor pendiente egon barko da orduan. Bai. Hori da, momentuz Hori da, bai. estrategia de marketing, Hori da. Ez da horrela, eske ez dakizkit, osea, esango nituzke, baina ez Egongo dira, dakizkit. baina oraindik ez dakizkit, ez? Hori da, eta orduan, hori, pues pixka, eske denbora, jaten da, azkar, baina hori. Egia da, Lokala bai. bukatu, ensaiatu, diskoa prestatu alabez, azkenean ensaiatu behar ditugu diskako abesti berriak, ez? Zuzeneko berri hori prestatu, eta ja, maiatzako 27tik aurrera, hasi rock and rollean berriz ere. Claro. Juerga. Bai, bueno, rumban, ez? Zuen kasuan gehiago, baina, bai. Alegria. Bai. Gainera, udarako plan ona da, ez? Azkenean, bai, zuen musika ez, como que, bai, solecito, cervecita, eta rumba, Eso es. bai, ez? Planitela, bai. Eta estás en Cádiz, no? Hori da. Baina ez, Lizarran, eta lehen ere, aipatu duzu, azkenean, kuriosoa da baita ere, Lizarran dauden talde, kopurua, ez? Eta, musikari kopurua, ez? Bai. Zerbaitengatik dela uste duzue, edo... Ba ez dakit, egia esan, igual izaeran eramaten dugu edo... Bai. Ez dakit, baina egia esan badago mugimendu potentea, eta hori esan duenak Iñaki baita ere, badago jende pila bat badakiena eta badaukana kapasitate ikaragarria, baina ez du talderik edo... Lotxarengatik, ez dakit zergatik, baina ere, pues igual, bi musika eskola neko potente daude Lizarran, eta orduan handikan sortzen dira musikaria formatuak behintzat. Gero daude beste asko autodidaktak eta horiek direnak. Eta nik uste ere, musika gaia zelan tratatzen den Lizarran, oza, horregatik dela. Ze, astebururo gehien batu da berri parten aurrera, betiago norbait kalean jotzen, edo ikustu duzu, kale jira improvisaturen bat, edo elektrotxarangaren bat, herrikoia. Gaztetxean egiten den bazkarietan beti egoten da zer musikarekin erlazioa daukana. Eta orduan, beti dago musika kaleetan eta gonbidapena, oza, musika egiteko gonbidapen hori. Ze daukanak instrumentua beti besteari esate dio, hien, edo zu jo, baldin bakizu jo, eta bestera, bertzena, zer, orduan, beti dago musika bultzatzeko nahi hori, eta ikustu dut, ez dakit beste lekuetan nola izango dut, baina Lizarran nola da, eta oso, bai, modu honean ikustu tratatzen dela musika eta horregatik jendea nahi du hori aurrera eramatea, praktikara eramatea, eta zaindu eta babestu, ez? Eta nola egiten da, taldeak sortuz eta kontzertuak antolatuz. Edo kaletara abiatuz. Edo kaletara, bai. Horretako ere egin behar da talde bat, ez? Jende talde bat, eta horrela, nik uste hori dela arrazoia. Oso ongi bikote. Joan baino lehen, iaia bukatuta ja nervioa kenduta, egin barri zuen galdera bat, ze
beti pertsona, aurreko gonbidatuak uzten du galdera bat hurrengo gonbidatuarentzat. Osea, zuei norbaitek utzi dizue galdera bat, eta zuek gero utzi beharko duzue beste norbaitentzat. Vale. Eta, zuen galdera izan da, zein da egin dizuten galderarik zailena. Gaur, Nik uste dut ez dela gaur. Nik uste dut pertsona guzti. Orokorrean. Orokorrean. Egin didaten galderarik zailena. Seguro azterketa batean. hori zaparnuen ni. Matematika problemen bato. Igual hau, Igual Galdera, hori da. ez dakit. Orain ezait etortzen. Zuze, Galdera hau esagu eta listo. esan dezakegu, bai. Estela ez dakit. Galdera filosofikoen bat. Bagia. Bez, nik uste ez daukagula horrela... Baldin balegoke... Ez da torki buruka, bai. Ez, baldin balegoke galderaren bat markatu diguna, ja... Bai, akoratuko ginen, baina hori da, baina ez daukagu, ez. Igual etorkizunean, edo Hori igual, da. ez dakit, orain ikasten ari zaude, ez? Bai. Pues igual hor, aterako Igual aterako zait azterketaren baten bat, batean. bai. Seguro bai. Bueno, orain zuen txanda. Vengu. Bikote, igual ez da zaila utzi, zer bestela, Ja, ja. Bueno, hau honi utzi diogu iaia erantzunik gabe. Eta nor dator, Ez edo... dakizu, Eta hori da. Hori da gauza, ez? Bai. Baina nork egin zuen galdera... Ez ez da ere. dakizu, ez da ere. Sorpresa. Ez. Vale, vale. Claro. Eta nila ez nahi zorroitzen. Zainbeste batatzen zarete mendik, nila ez nahi zorroitzen. Zer? Ez hasi dezakegu. Badakizuen gauza bakarra, da artista bat dela edo artearekin lotura daukala. Ze beti artista gonbidatuak dira, así que. Ez dakit zer jarri dezakegun. Artista bat izan da. Zein da, ez dakit, Nor da Raimundo el Canastero. Nor da Raimundo el Canastero. hori? Igual, ez dakit. Ez que Venga. niri hori geratu zait pixka tinteroan. Zergatik Raimundo el Canastero? Orain esango du. Vale, venga, va. Da txorakeri bat, osea... Horregatik, Bueno, da jokua eman dezakeen galdera, Entzuten badu Raimundo el Canastero ea zer pasatzen zaion burutik. Hori da. Jakinez arren botatzea. Bai. Igual pentsatuko du izango dela horrelako, ez dakit, liburu famaturen bat. Igual, De Lazario Tormes, no? Hori da. Esos. Eta zen du, jo, ez gaizki geratuko Eran naiz. nork utzi didan galdera mierda. Hortxe. Perfecto. Ba, izenaren zera hori izan zen txorakeri bat, ze, kortatu dudan moduan, erabaki genuenean elkartzea gaztetxean jotzeko eta, sortu nuen WhatsAppeko talde bat, no? Lo tipiko, zer egin guztietarako daukagu talde bat. Bai, inkluso gure buruarekin. Hori da, bai, hori da. Eta orduan, etorri zitzaidan lehenengo izena izan zen, eta... Etorri zitzaidan lehenengo izena izan zen Raimundo el Canastero. Nahi nuen izatea, pues, pixkat, pues, como gitano, ez? Vale, bai. Bai, ze jotzen genuen, jotze dugu rumba, eta hori, gabiltzaia denboralditxo bat flamenkoa asko, bueno, txikitatik entzuten, baina azken denboraldi honetan ja flipas, egunero. Eta, orduan, horrekin zer ikusia zeukan izenen, pues ja Raimundo Amador eta hauek, eta el Canastero, pues ez dakit zergatik, pues, el Canastero, no? Es el gitano Canastero. Eta horregatik jarri nuen, genuen boskak eta ja guztion artean, pues, pare bat izan Bueno, gehiagorekin. bozketa guzti oso formala, orduan. Bai, hori ja gero, Oso demokratikoa. bai, egin behar genuen lehenengo kartela gaztetxan jotzeko, eta orduan, pues, ze izen jartzen dugu, pues, bota genituen 3 espalau izen, eta azkenan geratu zen lehenengoa, Raimundo Canastero. Eta baten du joko asko, pa unos los Raimundo, gero los Canasteros, los Canastos, gero nire kuadriako neska batera aitak esaten du, el puchero de la abuela, no sé cómo... ¿Puchero de la abuela? Eso no tiene que ver, baina... Izen konposatu bat behintzat. Bai, baina hori, ematen pixka, hori joku asko eta... Bai, beti hartze dugu, derrisaz eta... Bai. Oso ongi, bueno, pues ya nire zalantza Ja, argitu da. eta hurrengoa ez baldin badaki esango diot. Hori da, kontatu aldi oso izango bizka dut bat ez, historia. autoria ja esateko. Oso ongi. Oso ongi bikote mila esker etortzeagatik. Zuri. Eta, bueno, zorte hon, proiektu guztietan. Bai, a ber. Eta kontatuko diazue, nola di Juan. Oso ongi. Bidea. Vale, ongi bili, eskerrik asko.
y fly away. Ay, en mi esquela pintaré líneas, puro veneno y fly away. He pasado tanto, muchas fatigas y desencantos, amigos buenos que ya no veo porque se fueron al otro barrio. Ahí cerca del llanto, pero no es pa' tanto. Aquí están los que me sostienen, por ellos bailo y por ellos canto. Por eso quiero decirles que, aunque yo marche, preferiré que todos gocen de mi recuerdo, de esos momentos que ya dejé. Aunque me enaje no sufriré, tampoco voy a querer volver, porque he llorado lo que he mamado y ahora es tiempo de homenaje. Ay, en mi esquela pintaré líneas, puro veneno y fly away. Ay, en mi esquela pintaré líneas, puro veneno y fly away. Cuando vio la esquela se puso el vestido con la cara de llorar y los ojos de vidrio. No conoce el silencio, aquí solo hay ruido y una fila que da vueltas a la manzana para confesar, pero se lo calla y besa la medalla de plata, la bendice y la guarda aunque no cree en nada, porque también tiene miedo a morir mañana. Por eso reparte copas y las llena y las vuelve a llenar, y pone el volumen al rojo para olvidar que es un funeral. Y baja la misa vestida de blanco como si nada pasara, pero cuando se encienden las luces y paran el disco no queda nadie en la sala. Ya no queda nadie para recoger. Tiran un trago por el muerto y le cantan a coro y recuerdan qué bueno que fue lo de ayer. Ya no queda nadie para recoger. Y está todo tirado por el suelo y el tiempo no para de correr, pero bueno, la vida es así. Ya no queda nadie para recoger. Y ahora quien me limpia todo esto